Kaixo, ikastolakideok. Euskal Herriko ikastolen izenean, eskerrak emon nahi dizkizuegu guzti-guztioi. Ikasle, irakasle, langile, guraso eta zuzendaritzakide guztioi. Ikasleoi, ikasgai itzela eman diguzuelako. Eta konfinamentu egun hauek, zuen ikasketa prozesuan aurrera egiteko indar handiz baliatzen ari zaretelako. Irakasleoi, hasieratik erakutsitako prestutasuna biderkatu egin duzuelako. Ikasle guztiengana iristeko esfortzua handi egin duzuelako. Eta haiei berotasuna adierazteko eta haien eta bere gurasoen ondoan zaudetela erakusteko ahalegin handia egiten ari zaretelako. Gurasoei, etxea, ikastola eta lantoki bihurturik, haurren ikasketa prozesuan bitartekari handi bilakatu zaretelako eta batzuok egun gogorrak biziaren familiaren berotasunari eutsi diozuelako. Zuzendaritza taldeetako kideo, egoera berezi honetan ikastola etxe guztietara irizedi lan bikaina egin duzuelako, Ikastolen elkarteko lantalde guztiari eskaini dituzuelako baliabideak eta jakinduria guztia, hau dena ondo joan zedin. Guztiok egin duzue eskatzen zaizuena baino gehiago. Ikastolen elkartetik, Euskal Herriko ikastola komunitatearen babes osoa eta gertutasuna adierazi nahi dizkizuegu. Guztioi, mila esker. Eskerrik asko! Benetan mila esker honitz. Eskerrik hanitz. Mila esker. eskerrik asko!